Fisiokrazia emezortzigarren mendeko bigarren erdian ekonomialari frantsesen artean indarrean zegoen doktrinari deritzo. Fransua Kuesnei mediku eta ekonomialariak entziklopedia obran ekonomiaren alorreko idazlanak eman zituen argitara. Bere ekonomi taula liburuan aberastasun iturri nagusia lurra dela frogatzen alegindu zen eskola fisiokrataren sortzaile izan zen. Fisiokratek harreman politiko eta ekonomikoak arautuko zituen ordena naturalean sinesten zuten. Euren ustez, berezko legeak daude ekonomian eta estatuak ezin du ezerregin horien kontra. Fisiokratek lurra hartzen zuten aberastasun iturri bakartzat, horregatik eurentzat nekazaritza zen aurrerapen eta aberastasun ororen sortzaile bakarra eta gainerako ondasunak nekazal soberakinak eraldatuz lortzen ziren. Fisiokraziaren arabera, gobernuak bizitza eta ondasunak ziurtatzeko soilik egin behar zuen lan.